esan, gaudela oso motivatuak gaur jotzatik hemen. Soinua gustora, jendea ere behitio. Ongi etorri begirune handi Osto erortzei eta inoiz boztu ezin Goian bego begirune handiz eta hemen gaudenak inoiz poztu ezin Beta zalak ireki, argia sartu arte, behingoz denaztu arte, oraina erabili, geroa mugarri. Badakigu denok egin behar dugun, ondo ikasia dugu, txikitan telebistan, kalean handitan. Galdu ametxetan Ongi etorri 2016 urtera. Abesti hau dedikatzen diogu Donostia 2016-ri. Mila esker aukera emateagatik. Zerbait, dola, kulturala eta egiteko herri honetan. Ea, urri urtean zertatzen den. Mila esker.